Bueno, gisa honetako doinuekin datoz erromintxelak eta nork erraneni izeneko lanarekin. Ja demora bat bai, atera zela, baina bada talde berezia, musika berezia egiten dutelako, ezoikoa behintzat euskaraz. Eta Euskal Herrian ere, nik esango nuke, ez dagoela proiektu gehiagirik gisa honetakoa baina hori, bueno, talde ekideatako batek kontatuko dugu, bera, Jokin Vitoria da, gurekin dagoena. Kaixo Jokin, zer moduz? Kaixo Iker. Ondo? Bai, ez ondo. Bueno, esaten ari nintzen ez, euskaraz ziur bakarrak zaretela hau egiten, ez dakidana da Euskal Herrian gisa honetako proiekturik existitzen ote den. Ba, egiz esan da, ez? Aitzindaria gare alde hortatik eta oso posik, bai. Nagira. Gertu xamarri diren batzuk akaso egon daitezke, ez, estilo batzuk, bueno, instrumentazio aldetik, ez? Batez ere, bueno, ikusi ditugu kontrabasuarekin ikusi ditugu beste proiektu batzuk, edo, bueno, zuk erabiltzen dituzun wash, nola da? Washboard, hori da. Washboardakin eta, igual ez, bueno, bluegrassean eta ikusi izan dira, baina gero zuek egiten duzena, gypsy jazz bezala bataiatzen da askotan, denetarik dago alare horren baitan, ezta? Hau da, jazz, esango du, aterpe zera bat bezala hartzen dela. Estilo hauek nondik datoz, badakizue? Bueno, azken finien, jazza, estilo, afroamerikar bat, edo, kultura ezberdinen batuketa bat da, ez? 1900 urtean gutxi gora bera sortua, esan bezala hori Afrikatik etorritako esklabuak eta mundu osotik etorritako jentia, New Orleansera. Hori da. Bertan portu garrantzitsua omen zauen. Eta horti dator pixkat, ez? Jazza eta, musika modernoa, ez? Eta gerora, gypsia, ijitsuak, frantziara heldutako ijitsuek sortutako musika afroamerikarrakin eta euren kulturakin edo nahastutako estiloa da, ez? Instrumentazio aldetik esan dugu, ez? Baira bietako gauzak, ez? Deitu dit atentzioan ere, gitarra baten izenak eta da, Manus gitarra. Hori ze gitarra mota da? Gitarra ijitsua edo, esan geike, gehien bat, Django Reinhardt eta Frantziako ijitsu hauek erabilitako gitarra da, ez? Orduan horrek dauka soinu berezia eta jotzeko, interpretatzeko modu berezia, ez da ohiko gitarra bat. Horti dator pixka. Zu perkusioan ibilita aurretik ere, eta noiz hasten zarete, pentsatzen dut, ez dakit zergatik, ez zu etorri zarelako bakarrik, baizik eta ikusita ze instrumentazio dagoen, normalean, hemen perkusionistak izango zuen sorreran, ez? Elkartu zinetenan, abia puntuan izango zenuen zure egonezina, ez da? Esan nahi dut, nola elkartu zineten? Bale, gisa esan, hirukote moduan hasi ziren, eta hasiera baten nien nintzen hasi. Begira! Bai, kuriosua da, Gypsy swing estilo honen ezaugarrietako bat, instrumentu akustikoak erabiltzia, gitarra Manus esandakoa, horietako pare bat eta kontrabasua, ez? Hasiera baten perkusiorik etzauen, bateriarik etzauen estilo hortan, gerora ja junzien gehitzen, eta hola izan erromintxelak bebai, ez? Jon Garzian, apustu bat izen zen, New Orleansera indako bidai baten sortu jakon, jakin mina edo interes hori, eta berak ikuste zauen zela gentiak instrumentu akustikoekin zeltzen zan itxera, ez? Eta orduan hortik abiatzia hautatu zauen, orduan, hasiera baten hirukote gypsy swingago edo sustrai horretan, Jon Garzia,
gitarran eta hotxian, Inigo Zubizar eta Manus gitarran eta Aitor Moreno kontrabasuan, ez? Hasiera baten be, instrumentala guazan. Eta erritmikoa eramatea, ez? Basuak pisu gehiago hartuko zuena, ez? Bai, hoi da. Geixau, estilo horretan oinarrituta, ez? Baina, bueno, gerora, ni justo ikasten bukatzen ninguen eta justo karrera bukatu eta orduan komento zuztien, ez? Sartzeko aukera, eta, bueno, egisa esan, hasiera baten esan zuztien, bateria ezagutzen dugun moduan ez sartzeko, ez, pixkat, estilo hori mantentzeko edo, eta, bueno, horrazi nintzen ni bueltak ematen, eta, bueno, elementu batzuk mantendu nitxun, gero gehitzen jo nintzen, gero kentzen, eta horti bai sortu zen washboarda sartzeko aukera, ez? Elementu bitxia, berezia, ikasteko, erreza edo zaila? Bueno, a ber, egiz esan, dano garen musikarixak eta musika ikasketak ditugu, ez? Goi mailako ikasketak, eta, bueno, ni hor baterian espezializatua naz, baina noski, instrumentu ezberdin bat da. Orduan nire ezagutzekin eta, bueno, hor jarri nintzen atope eta pixkat instrumentuan sakontzen, ez? Bai, zu gainera ibilizara, beste bat proiektutan, ez? Oso estilo desberdinetan, orain akaso musika beltzerago gertu da, ikasketek eraman zaituzte horretara? Bai, eta adinak, eta zela, bai, bizitzak, ez? Beti esaten dugu, ez? Arrasate gare eta beti, rip bezalako taldiak eta oso erreferentiak ditugu, ez? Ja, txikitatik. Gerora, rockerua bak be izen gare, eta gare, ez? Baina, ikasketek eta, jazz ikasketak itxia gaitxik bebai, pixkat eraman gaitxu estilo bitxera eta, aldi berian ezagunak eta lagunak gare beti danik, orduan. Bai, hor, kantua Nork Erraneni diskoari izena baten diona entzun dugu, lehen biolinetik jaik uste da gypsy ukitu hori hortik ematen diozu ez, nola baitere, soin asko duen kantua, baina hor, soinuetan, ez, atentzia ematen duten gauza daude, gero beste batzuk aipatzen joango gara kaso, baina hor, gitarran soloan egiten duenean, oso soinu berezia hartzen du. Hori zer da, grabatzeko moduarena, nahasketarena, gitarrarena berarena, Dana, esango nuke, bai bere interpretazioa asko gustatzen jate, justo solo hori, ez, da oso berezia da, ez. Bebai esatia, danok batera grabatzen dugula, pixkat zuzeneko kutsu hori erreflejatzeko, ez da batera erresa, ze, gaur egun badakigu zela, ohikuena da banaka grabatzia, metronomoakin eta guzti hori. Eta gu pixkat, hortik irtetzia nahi dugu, daukon zailtasun, ez? Zedanok batera grabatziak, daukan konpromesua eta kontzentrazioa, bere gauza dauko, ez? Baina gero emaitza freskuagoa dala uste dugu. Jo Miranderen hitzak dituena, Miranderi nola ere harrapatzen diozue testua, eta izuen burura ere, Nork Erraneni hau eramaten duzue. Zergatik hauteratzen duzu esaldi hori, diskoari izen buru emateko? Pixkat, berez Miranden poema zergatik izenekua da, lan honetan gehiago Jon Garzia ibili da, ez? Eta gustoko poemak hartu ditu, eta gero poema horiek musikatu ditu, ez? Baina, pixkat, gure terrenura eramateko edo agian Nork Erraneni esaldixa erabili dugu, ez? Pixkat, propioa izeteko edo, bai. Bai, zor, aipatzen du pixkat ikastea, ez da, soberan dagoen edo, baina ikasteak edo gehi jakiteak mine eman dezakela ere kontatzen du, edo ni bentotola hartzen du, ez? Mirandere gogoetarako tarte bat ematen du. Irati Bilbao horra hotxean entzun duguna kolaboratzen, iratirekin harremana ez dakit nola sortzen den. Bai, egitza esan, iratik be, ja sabezlarixa da, ez? Musikenen ikasitakua. Gure kontrabasulariakin, Aitor Morenokin ikasitxakua. Eta aldi berian, Jon Garzian kantuko irakaslia izan dakua. Gauza bitxiak, ez? Horti dator, bai.
Egira. Bueno, ituntasun, bigarren kantua, beste ritmo batean dagoena. Bueno, entzongo dugu, ze hemen badira beste soinu elementu batzuk aipatu nahi ditu danak. Takean ametzakiko ituntasun ezin beste ituntasun Arratzero bihotz makalan puñaztatzen naustera Behin batez, alkoholean takean horrak itotzen Ituntasun nik gaitu glotzen Ituntasun Baitasunak bainoago betiko Bihar izango da zoru argia Barman edalontzia bete Iez dakidan ene gaitz Barman egun arte edalontzia bete Bueno, estilo hauetako kontuak, ez? Soloak, ez? Baketzak bere soloa egitearen zera hori. Bai. Eta hemen, ez? Baterik, zure perkusioaren soinua, eta bestea saxofoiarena, ez? Saxo-sopranoarena, kasu honetan Andoni Ezpuru dela. Aipatu ez ditugunak, eta biolinaren entzun dugu, Daniela Podakarena. Horiek ere, aipatu gabe ezin utzi taldekideak diskoan parte hartu duzen guztiak, edo diskoan eta atzerroetara horrela zabiltzen den guztiak aipatzeko. Soinuetan, nik ezagizu ibiliotezaren distantziak aldatzen, mikrofonotik. Hau da, hori kontrolatzen ibiliotezaren grabatzen ari zinen bitartean. Ez, oza, gehiago da interpretazio Ados. agian abesterak orduan, bai, bueno, askotan atzera bota bier edo, koro batzuk itxeko, baina baterian ez, hori, bueno, dinamiken kontua da, azentuazioak eta, bueno, bai, Hortaz behatzetan euki behar duzu, nola ere, sensibilitate berezi bat, ez? Bai. Ze hori neurtzea, gauza, bateria batekin, baketa batekin, kolpe bada, eta hortaz kolpeak Bai. aso regulatzen duzu. Behatzetan, eta hain errez, ez? Ze soinua, osborrari segitu natatzen zaio. Bai. Ze gainera hori atzamar metalezkoia jarri, eta Hoi da. oso sensiblea da. Bai, perkusiozko instrumentuak, bueno, danak di ezberdinak, eta Bai. aldi berian, bueno, antzokotasun bat eukileikie, baina bai aldatzen da batetik besteraz. Eta baterian daukatzun sentsibilitatea, kasu honetan eskobilekin, ez? Ba, bueno, Bai. agian softago edo, ezuk esan duzun moduen washboardian, ba, bueno, agian zakarraua edo soinua zuzenagoa da, ez? Orduan bai, bueno, hortxe da koska, ez kontrol, pixkat kontrol aukitxia nahi dozuna transmititzeko edo. Bai, eta gero, saxoa bai iruditu dela, pixkat mikrofonetik urrun bezala zegoela, baina ez dakidana da, berriz ere interpretazio kontua den, edo hemen bai mikrofono finko bat zen eta distantziak Bai. hartzen ibiliote den. Hor, agian gehiago, baina bai esatia kriston gela baten grau ginula, ez dakiz eman metrokin altueran, orduan, bueno, horre berrum, ez? Kutsu Bai, hori hori da, agian. hori da. Eta horregatik ez da, bueno, organikotasun berezi bat ematen dio, eta esan duzuena, ez? Zuzenekoa transmititzeko modu bat ere bada, Bai. ez? Ze gero, bueno, zuzenera zuzenean sartzen dira holako gauzak, ez? Distantziak eta kaso beti ezin dituzu nahi duzunak jarri, edo gero soinu perfektu hori ez, edo zuk nahi duzun hori, nasketetan egin daitekena zuzenean ezin da beti egin. Eta aretoa ere ez da berdina, ez? Ze, bueno, grabatu dituzen tokiak, ez? Bai, areto politak, hori ere esan behar dago. Ze oker espaldi manaiz, dago grabatuta gauan eta garaten. Hori da, bai. Bi baserri eder.
Bai, oso eder, bai, ez die gauza makala gisa esan. Bai, oso pozik. Eta, bueno, aldi berian esatia be bai, bueno, musika honek daukan, bueno, ez dela musika plano bat, ez dakit, beste estilo batzukin konparauta moduen, ez? Musika honek dauka, bueno, dinamika asko dauka, eta pixkat, bueno, hori lortzia nahi dugu, ez? Ez dela, bueno, ezke musikak dinamika aukibi dago. Horrela ulertzen da, ez? Egia da, plano izango balitz, egia da, musika honek dena aldatzen du. Bai, oso monotonoa izango zan. Bueno, ituntasun, berez ere Mirande aukeratzen duzu, badakizue ordea zein itunez ari zen Mirande? Ze, klaro, batek ulertu dezak, bi pertsonen arteko harreman batean sortu daiteken itun batez ari dela, baina, klaro, auskalo, ze Mirandek batzutan ere heltzen zuen gauza bat, beste zerbait kontatzeko, ez? Bai, bueno, azkenien poemak izan da, ez, norberak eramaten da bere terrenura, eta, bueno, niri begertatze jatez, segun nire egoera zein da, bueno, eramaten dut egoera hortara, edo, bueno, beste batera. Baina orokorrien tristura, ez? Nik uste, bueno, pertsona baten tristura islatzen dauela, eta norberak interpretatu dezala bere erar, ez da. Bueno, atzetik dator Oies kantua, Laboaren kantu bat, ez dakit, hemen hautaketa kantuarena zergatik hautatzen duzu, hau ze justu, besteak beste ez, Bizkaieratik datorren kantua da, Bizkaieraz idatzitako testu bat musikatua da. Ez dakidana testua Laboaren beraren haute den, edo baten hartuta, eta tradiziotik hartu, eta nonbaitetik hartu, eta karri eta bereratuta. Baina da, bitxia da behintzat, Laboaren kantu bat, eta Bizkaieraz aukeratzea. Bai, bueno, egisa esan da kanta hau herrikoia da. Ados. Kanta herrikoia da, baina, bueno, Laboak inzauen ospetsu ez bere lehengo dizkan ez, bat iru. Eta gauza bera, hontan Jon Garzia ibili da, ez da batere erresa, nibe ibiltzen azez bueltak ematen, Mikel Laboa entzuten, Lourdes Iriondo eta abarrez, eta beti, bueno, egundoko kantak ditugu ez, Euskal Herrixan, baina, karo, ez da batere erresa gure terrenora erutia, ez? Eta hemen, bueno, oinarrixan kanta irulauko konpasian dau, ez? Bals baten konpasian. Eta, bueno, Jonek, laulaukora, ez? Laulauko oikora eraman zauen, eta swing kutsuakin. Orduan, bueno, emaitza kriston emaitza da, eta gure terrenura eraman dugu, eta sopozik egisa zen. Bai, biolina nik uste dut nabarmendu beharrekoa, estridentzia puntu bat ere hartzen du momentu batean, baina gero, ez, kasik orkestra itxura bat hartzen du, ez? Gorpuzten da desente, eta nik uste dut, bueno, entzun, eta ulertuko dela. Oies esan da bezala, bueno, entzun dezagun. Berak bakinuti, Carmen gerri politen, ate ondo txutik, oiez, zaritzutan errondan, ibili zaitekez. Itxasoko aldetik, lauko bentanea, antixek erantzen dau, Carmenek zokea, oiez, dirua emon naita, inok hartu nahi
ukitu berezi bat hartzen du, ez? Giro bat ematen zaio. Akaso gainera, bada laboaren unibertsuari keinu bat ere, nolabait ere harmonizazioan, de repente, espero ez duzun akorderen bat edo sartzea, nahiko lineal doa, baina hor, lau 8 konpasoietan, 8 konpas izango ziren, pentsatzen dut, 8 konpasoietan, beste buelta bat ematen zaio akordeetan holako ez dakit diren disminuidak, diren ez dakit, ez da sartuko. Zen ez aditua gauzetan, ez ditut elako ikasketak ez ditut. Baina bai ukitu bat ematea, ez? Nola baitera. Bai, agian bai islatzen du pixka laboan kutsua, ez? Bueno, danok dakigu pixkat ere. Ba hori, euskal kanta tradizionaletatik abiatzen dela, ez? Baina gerora, gauka bere sormen kutsu bat, eta askotan, bagabiga adibidez, edo, bai, zati hortan bai kutsu hori dauka pixka. Bai, ematen diolako beste buelta bat. Galdetu dizut, hemen mikrofonoz kanpo, kantetzuten harri bitarte esan dizut. Eta zema geroza biolin daude, eta ez. Hemen bikoizketarik eta horrelakorik ez dago, baizik eta aretoa aprobetxatu da, eta erreberberazio horiek eta sortzen dute olako efektu bat, ez da? Bai. Hori, ez dakit, grabatu aurretik buruan zenuten, horregatik aukeratu zenuten estudio hori, edo bertari iritsitakoan konturatu zineten, ostras, hemen altxor badago. Bigarren aukera. Begira. Bai, egisa esan, lehenengo kanta Nork Erraneni eta azkena esperoan, bai. Kaki Arkarazokin Garaten grabatuta daz. Bai. 2023an, gure lehenengo single hortan, ez? Hori da. Gure lehenengo zazpiatz beteko lan hortan. Eta beste guztixak Mungiako, Fruizko gaua estudioan hasiertu beltzukin, ez? Hona heldu ginen, Barakaldoko Hiriko Soinuak musika lehiaketan irabazi ginen euskerazko artista honenaren saria. Hori da. Irabazti gaitxik. Sarixa esan bertan grabatzia, eta horra heldu ginen bertara. Begira. Eta gisa esan, egundoko, flipa hoen ginen bertara heltzian, ze, karo, esan bezala, altueran 7 metrotako, kriston baserri bat, ez, bebai material askokin, egisa esan, material guztixa guk eraman ginun, baina bertan bazauen aukeria, gitarraz berdinak eta erabiltzeko, baina, zelan gure estiloa akustikoa dan, eta oso berezixa gure instrumentuekin inginen, ez? Baina mikrofonoak hor dago aukera, ez? Hori examinaban, bai. Eta mikrofono aldetik be, kriston, abanikoa, ez? Bai, kriston abaniko sorta zauen, eta horrek be, karo, asko lagundu zuzko. Eta gero, are ginen komentatzen, zure Westborrarekin dakazun, ez? Berezitasuna, eta lehen galdetu dizudanean, sentsibilitatean, esan dira, orain kontatu didazu, ez? Nola titaretan zegoen kontua. Titareak normalean metalezkoak izaten dira, baina hemen egurrezkoak erabili dituzula. Bai, egisa esan lehengo grabaketan, Garatekuan metalezkoak erabili nitxun, eta zuzenekotan beti metalezkoak erabiltze ditut. Hor dau bebai, beste soinu bat ematetza, ez? Metalan kontra, eta gero, egurrezko garbitzeko tablak dituen, egurrezko elementuak, hori metala egurren kontraz. Baina kasu hontan, okurritu jaten egurrezko titare batzuk erabiltzia, gian bebai, hori zuk esan, soinua leuntzeko edo borobiltzeko eta musikan geixa osartzeko, ez? Eta beste dimentsio hartzen duz, klaro, grabatzen duzuen moduak, ez, dena zuzenean izan da, bata bestearekin sartzea, interaktuatzea, zenbat sartzen den gero, ez? Gero pistan, ez? Garbitzerakoan edo garbitzen saiatu, batzutan garbitu ezin da garbitu, ez? Sartzen denean, ez? Hori nahasten duenarentzako bada buru ustea. Bai, hasiera batean olako metakrilatozko pareta batzuk jarri bizuzten, baina azkenien ez usten jarri, hola urten da, eta agian zuzenekoago, ez? Bai, eta sortzen diren efektu batzuk esan dudanak lehen, entzuten direnak distantziak eta askotan izan daiteke, zure mikrofono printzipala ez egotain altu,
Baina, karo, beste mikrofono batetik nola sartu den, distantzia bat ere ematen diola belarriari. Bai, reverb hori edo room efektu hori da. Hori da, beste batetik, ez, kaso sartu da, ez dakit ez gitartik, sartu da saxotika. Begira, hortik ere sartu da, ez? Bai. Ze hori badu, ez, askotan, zuzenean grabatzeak. Bueno, arrisku ere bada batzuetan, baina, bueno, zuzenean grabatzeak beste gauza bat badu, eta da, zuzenekora gero bazoazela lanak egin da, ezta? Arrisku bat da, baina gu, bueno, arriskatzeko jaio gare, eta holan ulertzen dugu musikia, ez? Bueno, erabaki kantuak, ez dakit, jazz blues mundutik gertuago dagoen kantu bat, ez? Bai. Gypsya baino gehiago bluesa, ez? Nola baita ere. Ez dakit, ikusten dudana da baita ere horrelako gaugiro bat kantu honetan. Bai. Ez dakit zergatik. Hartzen diot horrelako kutsu ilunago bat edo. Kantuari, gero letra beste kontua da. Bai, hori da. Egisa esan, bueno, Paco Aristin poema batetik ateratako letra da. Kasu enten, bueno, Aitor Moreno ibili da letran kontuakin, Jon Garzian laguntzakin, noski, eta bai, pixkat, bueno, zelan bizitzan erabaki ezberdinak hartu behar ditugun egunero, ez? Edo improvisazioa bebai, ez? Osa, improvisazioa momenturo da, ez? Orduan pixka erreflejatzen da hori, ez? Askotan erabaki zaiak hartu behar ditugula, baina, bueno, karo, ez baditugu erabakixak hartzen, bakigu, ez? Hortan gelditzen gara, ez? Eta pixka Aristiren begitatik ikusten du baita ere, bizitzen modu ohiko edo normatiboari edo espero den horri kritikatxo bat ere egiten diola, ez? Dena ez dago izan beharrik, ez? Hori da. Bueno, batzuk era batera bizi gara eta beste batzuk beste era batera bizi dira, ez? Hori da, bai, azkenen idealizazioak edo, ez? Hori da. Edo, bueno, gizartiak, ez? Hori. Bueno, bai. Eta gero, bitxikeria moduan hemen, ez, soloa egiten dutenean, ahotsak eta gitarrak eraberean, ez? Bai. Gauza horiek badira baita ere, piskat gypsyan egiten diren gauzak akaso, ez? Ez hain bluesean eta ez dut hain beste nik behintzat ez dut. Bueno, Jimi Hendrix adibidez. Bueno, hori da. Badira batzuk, ez, artista batzuk egin izan dutenak, baina... Bai, baina berezisa da, ez? Eskat... Bai, eskata. Deitxu geike, baina aldi berian hori, gitarrakin unisono, ez? Hori da. Bai, oso berezisa. Badago hor solori, eta gero badago baita ere potente, nik uste dut desberdimentzat azken zatia. Azken zatiak, bueno, badu berea. Entzungo dugu, esan da bezala, hau baita, erabaki. Berreskuratu ezin litekeen guztiari agur. Agur goodbye, agur agur. Hemen sortzean galdera da, ea saxoaren zatia improvisatua den edo ez? Bai, noski. bai, duda barik. Bai, ez da. Bai. Ze hori badu musika honek, ez? Badakizu nondik eta nora duan kantua, ez? Bea, gero egintzazu nahi duzuna, alduzuna. Hori da, oza, azken finien, bueno, badaz arau batzuk edo, agian, bueno, harmonia eta guzti hori, ez? Baina musika honek daukan bereizgarri garrantzitsuena eta zailtasun garrantzitsuena, hori improvisazioa da, ez? Osa,
Joseike 10 aldiz, baina 10etan ezberdin, ez? Orduan hori da bai politxa, ez? Ba, bueno, agian batzutan, bueno, hobeto urten leike beste batzutan baina hori da... Ba, eta zuen artean ere alako jolas bat sortzen da, eta momentu batzutan barra egingo duzue, batean honek zer egin du gaur, ez? Hori da, azken finen momentuko gauza da, eta gu ez zuzenean gazenian, batean, ez dakit, igual sartzen da olako gino bat, kanta mitiko baten gino bat, eta niri barria urtetze jatez, zuzeneko erdixan bertan, ez? Baina hori da politxa, ez da. Gehienetan urrun, hau, bitxe irutu zait, rockabilly puntu bat baduela, ez? Nola gaitere, swing eta rockabiliaren arteko zerbait baduela, baina eraberean musika latinoaren joera batzuk ere nabaritzen dizkio. Bai. Baketeze perkusioan, eta zemen sartzen dira ja beste elementu batzuk ez triangelua uste dute erabiltzen duzula, eta ez da klabeak badaude, baina klabeak daude. Bai. Ez nekien klabeak zeuden, edo, azkenean zu washboarda deukita edo bestelako elementu batekin ez, klabeak eta triangelo sartzen dituzu. Eta kongak. Bai. Elementu latinoak. Oso latinoak, bai. Azken finen, kanta honen kutsu, azuk esan duzun moduen, latinoa da, eta aldi berian New Orleanseko kutsua bai dauka, azken finen New Orleansek be musika latinotik edaten dago, ez? Itxaso bat partekatzen dute. Hoi da. Orduen, klabe kubatarrian oinarritutako kanta bat da, ez? Hirubi klabe mitiko hortan. Orduan, gauza asko kombinatzen ditu, musika latinua, hasierako jasa, eta zuk esan duzun moduen erdiko zatixen agian rockabilly edo zati hontan justo, rock and roll edo rhythm and blues. Hori. Niri behorra eramaten dit. Da hori, dantza mota hori, eta ikusten duzula ez, bat dantzan, ez dakit, ez? Aretoko dantza klasiko hori dance contest delako hauetako bat, ez? Ikusten duzu, ez? Nola ere baduela kutsu hori, eta horregatik esatu, kantu berezia da alde horretatik, ez? Oso, bai. Leire Etxezarretak kantatzen du, hemen eta okerrezpanez urrengo 3 kantuetan, diskoan, ordenean, ez? Hori da. Okerrezpan naiz. Leire Etxezarreta, gaur egun neomakekin dabilen atzera eta aurrera, baina musikan ere bere idea egin duena. Kasu honetan, nondik eta nola sortzen da harremana edo? Harreman oso estua dauko, izan bere amama eta nire amama lehengusinak ziren. Begira. Hori ez dut inoiz esan, baina ointok hau da. Herritarra da, eta garrantzitsua ikusten ginen irati Bilbao bezala, ez? Garrantzitsua ikusten ginen emakumeen presentzia, ez? Gure musikan, beste kolore bat emateko, baina, euren presentzia beharrezkoa dalako, ez? Gure bizitzan, eta, ze hobeto Leire Etxezarreta baino, ez? Letra berriz Luigi Anselmiren hau. Italieratik itzulita dago, edo beste hizkuntza batean topatuta dago testu hau, badakizu? Ez, euskeraz. Euskaraz dago topatuta. Euskaraz dela esango duke, bai. Ados. Ni pixka bat ikusten dudana da, hemen etxean ez dagoena kanpoan topatzen duen norbait, ez? Lehendabiziko esaldiak behintzat pixka bat hori iradokitzen du. Ez zaude, lasai, baitu bi maitale. Egingo dut aurrera, ez? Bat hori, baina bestetik, hori ez? Arazoei konponbidea, ez? Piskat, hortik ere ikusten dut, ez dakizuek nondik ikusten duzuen kantua, baina... Ostras! Gauza bera, ez? Norberak interpretatzen dau nahi dauen moduen, nik piskat, ez dakit, amodioakin edo... Hortara eramaten dut, ez? Azken finean, bizitzan gertatzen jakun gauzak eta, amodioekin erlazionautakoak, ez? Ezkeran bi maitale, ez? Bat zu eta bestia tristura, ez? Orduan. Hortxe, ez dakit. Gentiak interpretatu ezala, bere... Bere, entzun dezago zati bat.
partez bi maitale ditudan. Gehienetan urrun zaitu kutxuna. Eskerrak baten partez bi maitale ditudan. Batazu tristura bestea, horregatik ez nago ni bakarrik sekula. Batazu tristura bestea, horregatik ez nago ni bakarrik sekula. Telebista ez izatea, pena galanta, bizitza, telebista ez izatea. Bueno, erdi bolero bat sortzen da hemen, ez dakit, hiru laukoan, ez? Bai. Eta da erdi balada moduko bat, baina zuek ez dakit non kokatzen duzuen genero aldetik, ze oso berezia iruditzen zait. Ez da bolero bat, ze bolero bat beste ritmo badu akaso, ez? Baina bai baduaren, ez? Bai. Berotasun nostalgiko ukitu. Malenkoniatxu puntu hori, ez? Bai, guretzat be, hasiera baten, hiru lauko konpasian dauen, orduen balsa, edo, deitzu gaike. Baina ez da bals bat guztiz, osea, balada bat gehiago esango nuke. Bai dauka bals, ez dakizela esan, ezaugarri batzuk edo, baina aldi berian kutsua balada bat da, ez? Orduan... Eta gitarra klasikoak akaso horregatik eramaten hori bolero eta zer hauetara, ez? Gitarra klasiko dituen presentzia guztiagatik, ez? Kusi, ez nauen hori ez dut pentsatu, baina oso baliogarri xabe. Azkenean, gitarra klasikoak hartu gero saxoak hemen entzuten, ez? Badu bere presentu, baina gitarra klasikoak eramaten du, ez? Kantu hau kasik-kasik. Eramaten du, marrazten du bide guztian, eta horrentzuten dire ema gauza. Bueno, Xabier Montoyaren letrak, letra du, zapintzalearen, nik irakurtzen da esaten duen. Bueno, gaur egungo bizitzan nahi dugun guztiarekin ez noski, baina zapin desente ez aldugu egiten gaur egungo bizitzan. Hau da, konstantzia falta ez aldaukagu gauza askotan. Bai, larreiko esango nuke. Bai, osea... Ze esan, ez? Algoritmoa, IA... Dana da kontsumiruta, venga, beste gauza bat, eta bai. Gero, beste gauza batzutan nahiko genukela zapin egin. Ez dauden gatazketan, zapin egin edo aldatu, ez? Baina hori, telebistak ere gauza bera du zapin egiten duzu, baina hor dago, ez? Naiz eta zapin egin oso egiten du, Gauza asko bai aldazinak die, saiatu geike ez, baina... Bai, desgraciadamente. Bai, kantu... badu ez, bere kutxori. Xabier Montoyak, ez dizu galdatu, karo. Miranda inoskez ez, baina. Pako Aristik eta Xabier Montoyak kantuen berri badute? Bai, noski. Eta feedbacka jaso duzu? Bai, danok oso posik eta arazo barik. Egira. Bai. Egira. Bai, beti, taldekide dan Aitor Moreno behin komentau zauen, ez? Guk... letrak ostu itzen ditugu, ez? Baina baimenak eskatuta eta guzti hori, eta gero esaten dugu,
ostin ditugula, ez, baina ez ditugu izkutatzen. Ez, bai, bueno, berek ere pozik baldin badaude, azkenean horrek balio du. Ja, kurioso izango zen ez, Montoiak berak abestu izan balu, ez? Hori izango zen, hito bat, ez dakit azkenekoz noiz grabatuko zuen bere ahotsa, segitzen du idazten, baina abesten, niak idala behintzat, aspaldian ez, da saiatuko zen, bate bestenik uste saiatuko zela. Apuntauko tola... Hola, botatzea gatik ez. Bai, proposamen bezala. Eriotzaren handere, kasu honetan, ez, bada, beste erritmo bat berriz ere, triangeluak hartzen du, ez. Bai. Presentzia hori, askok nahi gabe ere lotuko dugula Pink Pantherrekin. Noski. Triangelu hori, hasiera hori. Keinu, bai, hor... Keinu hori da. Ados. Zoketolako... Ados. Bai, hola da. Ados. Ba, klasiko bat, da oso kanta mitiko bat, ez? Bai, Henry Mancini, bai. Mancini. Earra. Bai, segulakoa. Egia da, instrumentu bati, ritmo bat jarri, eta besterik etzela egin, baina ja sortu zuela historiarako mugimendu bat. Bai, osea, ritmo hori azken finien suinan, bueno, raid txindatan jazz patroia da, ez? Txinkitin. Orduan, hori baina triangeluaz, ez? Hartu zauen, eta, egundokua. Ta gisa esan da, kanta hontan beste Mancinin keinu bat dau. Baina, bueno. Bai, beste bat dago? Ez dut esango nun, baina... Osa, Mancini zalea zara? Ni bai oso, bai, eta Morricone, eta, bueno. Baina, kasu hontan, Aitor Morenon komposizio bat da, eta bere arreba Deiane Morenon poema bat. Hori da. Bai, da kanturik, nola ditere, ez dakit mistikoena, edo, ez, aipatzen dira elementu, ez, lamiak aipatzen dira, eta gero, eriotzaren zera hori, eriotza eta erleak. Nik ez nekiela erleek bazutela nola baitere iragartzen zutela eriotza, etxeetan eta nik ez nekien hori. Nomait erlauntzan astoratzen zenean, astoratzen zuten, ez tekit nola den zehazki, baina badu lotura hori. Hala ere, berak ez dakit eriotzaren handere nori deitzen dion eta zergatik deitzen dion. Gauza bera, osea, interpretazioak. Baina, pixkat erabiltzen dau erlia metafora bezala, ez? Nados. Bizitzan metafora, ez? Esan nahi dau alde batetik, hori da nire iritzisa edo nire erlebarik ezingo ginela bizi. Hori egia da. Eta bestetik, disfrutatu deigun geixau bizitzaz, utzi deigun tontakeixak alde batera, eta disfrutatu eta dantzatu deigun gure artien danok, ez? Eta partekatu deigun danok batera. Ze, badakigu egunerokotasuna, lana, bizi garela lan itxeko, edo, eta pixkat, hortik irten eta atzera bueltain, pixkat gure sustraietara, eta disfrutatu daigun, ez? Bai, hori da garrantzitsua delako. Hori amezu.
Bueno, iritsi gara, azken geltokira, azken geltokira iritsi aurretik, hemen aipatu beharreko gauzetako bat, ezpairi gabe, zerak, Iban Galanek, deseginek, egin duen diseinu guztia. Hori da. Wow. Oso garrantzitsua, bai. Bai. Iban gure bizitzan, Erromintxelaken bizitzan, zazpigarren taldekidia izen leike. Hasieratik, bai, logua berakin dau, kamiseten diseinuak, zazpiatz bete duen singlean diseinua, kartelak, eta diska hontan, zesan, egundoko lana indau. Barruan be... Ilustrazio hau da. Poster bat daukagu, edo kuadro... Hori da, gaina jartzen doz ondo, gura izakin moztu behar den zatia zein den. Hori gustatu zaitz. Oso guai, ni hasiera baten nintzen konturatu ez. Eta gerora behitu eta ze ona. Bai, bada, ez dakit, ez da surrealismoa ez da, baina badu olako, ez dakit ez, Daliren ukitu bat koloretan, eta gero ez da surrealista, nahiko grafikoa. Kubistatik hasi gehiago du, hau da, Picassotik gehiago, baina alako hibrido batzuk eta esatu zu, ostras. Hau pentsatua dago, gero gitarra berezi hau, ez? Manus, gitarra erdian agertzen da, baina hor ere mugituta, zuloa mugituta du, hortaz, ulertu egin behar da Manus gitarra badela, ez? Baitu olako... Hor dauka artista kutsua, hori, ez? Bai, egiz esan kriston artista da, Iban, eta oso gustoko ditugu bere lanak, ez? Beti danik, ez? Baina ja geroz eta, zela esan, lan potentia hoak itxen ditu, eta, bai, oso beharrezkoa, ez? Erromintxelen dako. Azken kantu entzun aurretik eta aipatu aurretik beste galdera, kontzertuak, nola dituzue? Ze badakigu, ez dela munduko gauzik errazena, baina, gero egia da, zuen kasuale da, baina zirkuitu bat badago, akaso, ez, jazzaren zirkuitu hori, eta horrek ere, udaberritik aurrera azten dira jazz, blues, festivalak, eta horietan tokirik izango ote duzu, esan nahi dut. Euskaraz eta musika hau eginda bakarrak izan da. Espero baiet. Logiko izango litzateke, ez? Bai, egiz esan, dana bezala, eraman duzku gure lana, ez? Noski. 21 sortu ginen, sortu zantaldia, eta ordutik ona, ja aurten 5 urte ingo ditugu. Horregatik ez da la bide motxa. Ez, ja, ostra, amarka da erdi ja ingo ditugu. Orduan, bai, beti, jazz jaialdietan, eta espero lekua egotia guretzat, ez, eta beti egonda. Baina, gube pixka taratago goiez, ez? Azken aldixan, jaialdi ezberdinetan jotziaz aparte, antzoki ezberdinetan jo izan dugu, hori be, egundokua da, eta estenatoki edo, ezberdinetan, ez? Ez gara mugatzen estenatoki zehatz batera, ez? Zuek estena zabaldu nahi duzuela, logikoa dena, kontu zuri. Nik esaten nuen, zaila dagoelako orokorrean, da, esaten nuen, behintzat zuek zati bat baduzuela, teorian, ez, egon behar lukena. Karo, horrek zabaldu behar da, noski musika, ez delako nitxoko musika. Egi da, nik gauzatako bat baduena, ez? Ez du zer da nitxoan geratu behar musika estilo batek. Eta joera hori existitzen da tamalez. Bai. Nitxoan ustearen, ez? Txoko batean ustearen. Bai, eta guk be hortik irtetzia nahi dugu, ez? Osa, jasa itxen dugu, edo, swing tradizionala, gipsia, dena delakua. Estilo dantzagarria, eta hori delakuan, ez? Karo. Baina, bai, pixka nahi dugu urten hortik, ez? Jazz esparrutik, eta euskal kulturan gure tartetxo ukitzia, eta edozein lekutan joal izetia. Hori da. Bai. Hortaz, datak ezakit baitu zuen, edo nola zaudeten? Bale, oin, azkena Donostian auke ginun otxaien, eta oin, urrengo datak, maiatzien hasiko gare, badabitz gauzak urtetzen, adibidez, maiatza kamar, gatzagan daukagu, itzordua, herritik gertu. Igo egin behar. Hori da. Gero, ekainako 25, Iruñan egongo gare, lehengo aldiz Nafarroan, hau be,
postekua, Mhm. Uztaileko 24, Markinako jazz jaialdixan, Begira. hori be, Jazaldi txikia esaten diogun horri. Ez? bai, baina asko postu gaitxu, Bai, noski. Eta, bueno, gero badaz beste dataren batzuk, eta gero iraiak 3 Barainainen egongo gare, holan, Ados. Nafarroako bigarren data Data. bezala. Eta gero datorren urtera begira, bueno, dataren bat badau. Pentsa, hau da, ja, ari zaizkizuela, urrun, ez? Datetan urrun, bueno. Bai. Bueno, demora zabaltzeko aukera bat ematen du, eta Hori orain, da. egin behar esaten dena, tartak bete, ez? hori da nahi askotan, ez? Hori da, karo, gure kasuan be, bueno, taldian izenak esaten dauen moduan be, pixkat nomadak gare, Hori da. taldia, bueno, taldeko nukleoa arrasatearra da, baina adibidez Dani Apodaka Gasteizkoa da, Andoni Espuru saxo sopranua Portugaletekua, ni Donostin bizinaz, Jon be Bizkaia eta Arrasate Hori artien, da. orduan, bueno, bai hori, norberan, bueno, bizitza edo, horbe... Eta beste proiektuak ere badituzuela, erromentxelez aparte. Hori da. Eta beste proiektu horiek ere, baten bate du beste, serio xamarra ere, bai, ez? Bai. Agendak lotzeko eta hori guztia, ez? Bai, horregatxik denpora zitxia honena, bai. Bai. Azken kantua, esperoan, itxaron ez egin, ez pixka bat hori dio Martin Bidaurren testuak, hau da, itxaroten geratzen bat emazara, hasiera xamarren esan didazu hori, itxaroten geratzen bat emazara, ez duzu aurrera egingo gehiegi, ez? Hori badago. Baina kasik, Gypsy Jazzen hasi bezala bukatzen da, nabari da, ez? Lehendabiziko eta azkenekoa batera grabatuta daudela. Bai. Trompeta bat entzuten da ordea hor sordinarekin, edo nire irudipena da? Hori da. Nor jo du trompeta hori? Ba, Mikel Maniegak, bergaratarrak. Ados. Hasiera baten gurekin ibili izan, baina, bueno, gero ja taldia utzi zauen, eta, bueno, horbe beste kolore bat ematen dio trompetak, bai. Eta hoxe, bai, esperoan, kriston kanta, bueno, niretzat... Eta solo bat duena, sekulakoa. A ber, niri kanta guztia jatez, zezangot ez, baina justo esperoan da, ez dakit, kainerua oso zuzena, eta niri asko transmititzen dit. Bai, eta, bueno, letrak zer esan, ez? Bai. Bueno, honekin bukatuko dugu, Nork Erraneni aurkeztuta, Jokin Vitoria. Mila esker gurekin izatearren. Zuei, eskerrik asko, Iker. Eta esan dakoa, zuzeneko arteko huekoak ere, tarteak ere, bete daitezela. Hori da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ondo segi. Gabe 5 ordu, buruan ez aldi bera 5 ordu, tik-tak, tik-tak, 5 ordu. Erlokua, betirako geldi, zartzaroa, etor bebi, azkarrago. Geldirik egoteak ez duela ezer aldatzen, arnasteari utziko banio zikiera. Esperoan, egotea, egoteko dagoen moduriko okerrena dela. Esperantza, azprezi daiteken etorkizuna baino ez dela. Geldirik egoteak ez duela ezer aldatzen, arnasteari utziko banio zikiera. Esperoan, tik-tak, esperoan.
dab dab dua, dab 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 dua, dab dab dab, dab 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 dua, dab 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 dua, dab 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 dua, dab dab dab.